Baionatik segurara, dei kastelutik bien mara. Euskaraz mintzatzen dena, errigintzan jardutea. Herri bat josten da sare, herritar bat irutean. Herri bat josten da sare, herritar bat irutean. Tala etorkizun bat jasoko dugu trukea. Antzizak, bitxizak eta aurre zigarrak, garija, hartagarauak, edo lekitxarro pentsauko genduken egez, arrantzaleko fradizako paperak. Zelakoa da kutxia, gaztaina zala intxaurrez egina, sarraila eta giltzaduna, ala edonok zabaltzeko modukua. Eta zelan dator, argizariz igurtzirik, ala goroldizuak ez talirik. Kanta baten arabera, ondala seireun urte inguru, baten batek kutxa bat topatu eban itxazpian, eta haren barrutik mezu bat jalgizan olatuen oldarrabaz. Inor ez zapaltzeko gogua, zapalduak ez isatekoa. Oinarri horrek akordarazten deuzko, herri batentzat bere iseria zaintzia dela altxor guztizen iturriza. Oraintzuan, amets hartzailuzek beste mezu sendo eta argi bategaz abeaztu dau isaeraren kutxa hori. Hitza da gure lurra. Eta gu baietz, arrotasunez, ez dagolako lur hori mugatuko leuken puntu kardinalik. Izan be, hitza bada gure lurra, adar oro erroan da. Alantxe dino, beste abesti batek, alantxe dalako gurpila. Sustraizetatik enborra, enborretik adarra, adarretik kimuak, kimutik loria, loretik frutua. Eta frutua, amina, ahora, azurra, barriro lurrera. Eta azurra, lurregin, eta lurrak hitza emon, eta hitzak lurra jagon. Eta lurrak ikasi eta bizak, lurra eta hitza, izan, sustrai eta hasi, lokarri eta hezi, aterpe eta askasi. Kaxa bat abil bira. Ireki, mezuak nora nahi zabaltzeko. Baina gero eutzi, gari abatzen.